Bazen behin, Txioherri deituriko aberri bat. Zutabe hau bezain sendoa eta arroa zana. Horrela deitzen zan, pertsonak eta txoriak elkarrekin bizizelako. Mendeetan eta mendeetan elkar lan egiten zuten. Baina gehien gustatzen zitzaiena zan, dantzan ibiltzea eta kantuan. Halako batean, gaixotasun ezezagun batek jota, txoriak, pixkanaka, hiltzen hasi ziren. Eta Txioherriko haur guztiak pena eginda esan zuten, zer egin dezakegu? Zer egin dezakegu? Zeba ez dugu abesten, hainbeste gustatzen zaien kantu hori, txoriei. Abestu egingo dugu. Erakutsi pieza ondo. Ekin-ekinez, jardun-jardunez, badegu geuk zer eskaini. Mutur batean, herri bata, ondokoanan, bestea. Euskara bera zubia dugu, gogoko zilborrestea. Haren beroan geuk nahi dugu, gustura gaur ikustea, denon artean, ahal dugula, errazagoa mestea. Ai, Andoni Sadamero, zure berba leunarekin bihotza jartzen diguzu, bero? Nik zerbait dakit. Oso ondo gaia. Oso ondo. Eta baino honea etorri gea, batek txantxangorri bat entzundolako. Txoriena metafora indartsua da, bai euskal kulturan, baita unibertsalean ere. Kasu honetan, txoriek irudika dezakete, ikastolaren sortzaileak batu eta mugiarazi zituen utopia hura. Beren seme-alabak, euskaraz eta beste modu batean hezteko sorrerako utopia hura. Gaur egun, errealitate dena. Behin ipuinean sartuta gaudela, orain bezala, Txioherrik txorien bila dituen oztopoez konturatzen gera. Aldapak, erorketak, nekea, eta nahiko erraz hasten gea hoiek gainditzeko moduak imaginatzen. Errezago ikusten da dena ipuinean. Erreka batek mozten duela gure bidea? Zubi bat eraikitzen dugu bi aldeak batzeko. Gurutzatu berri dugu zubi bat. Bi herriak batzen dituena, ezta? Gure ikastolan, txorien bila jarraitzeko, era askotako zubiak eraikitzen jarraitu nahi dugu. Urretxu Zumarraga ikastolaren ipuina, behin batean hasi zen, baina oraindik ez da bukatu. Denon artean egiten ari gara. 2002 urtean, elkarren beharrean izan zen leloa, oraingo honetan zubiak batuz,
15 urte hauetan filosofia ez da aldatu, bertan jarraitzen du behar lanean edo auzolanean edo oztopoak gainditu nahi ditugunean, denan arteko elkarlana. Eta gure ustetan ere, eta elkarlanean edo elkarren beharrean edo zubiak batuz lelo honek, esan nahi duena ezin dezakegu hartu zentzu bakar batean. Guretzako ezin do izan herri bat eta beste bat biak elkarlanean soilik. Hori egin beharrean dago, hori egiten da eta hori egin behar da. Baizik eta momentu honetan eta datorren urtean kilometroak ondo ateratzeko, ikastolak orain arte betidanek egin duen gauza bat eta aurrerantzean ere asko landu beharko duen gauza bat aurrera eraman beharko du. Zubiak batuz, herria eta ikastola uztartu. Honela, Txantxangorria alde batetik bestera eta bestetik lehenengora. Hala pasatzen ditu egunak eta hala bideratzen gaitu guztiok elkar ulertzera. Aniztasunean batzen, amankomunean degun proiektu bideragarri hori uztartu eta lantzen. Eta horrekin batera, gaurkoan tokatzen da ikastola, Urretxu Zumarraga ikastola, datorren urterako kilometroak amankomunean degun proiektu txiki hortan, Itziarrek ondo esan da, eragile guztiak uztartu eta batuz. Zubi gisa ikastolak amankomunean degun herrigintza proiektu hontan guztiak batuz. Baina Txio Herri badakizuen, badauzkagu, txoriekin zuzenen kantuan aritzen diran lagun batzuk. Deituko ditugu bertsiolariak, igo daitezela bertsiolariak, ia konbentzitzen dituzten gure ondora jesteko, izkutatuta dauden txoritxoak. Mailarik maila, urterik urte, eten gabeko katea. Elkarlanean sendotuz doa, ilusioz jotakea. Ikastola da familia handi bat, danon komunitatea. Tauzolan honek albidetuko digu herri izatea. Nola denbora urratxez urratx
aurrerantza doan zuzen, garai arteko zubilanen bat horren beharrezkoa zen. Guztiok batera, denak batera, aldatzen saia gaitezen, nondik gatozen buruan eta jakinda noragoa zen. Aurrak, ume kakauetetxoa, gazteak, ezain gazteak, helduak eta helduagoak, danak batera kantatzen badegu, txoriekin, sendatu egingo ditu. Eta horretarako gonbidatu dugu, abes batza. Ara, azkenean ere, hainbeste pieza erakutsita geho, ibilbide osoan, hemen daukagu, Urritxu Zumarraga ikastolako hurrengo erronkaren logoa. Amen hueborria. Hueborria dago martxan. Ikusten da, festiboa nola etorri izan, eman ziguten, pasaziguten mendiz mendi, edukiz josiko dugu hueborria, eta izango da, mundura irikiko gaituen zubia. Horrekin batera, gure zozketa. 60.000 euroko sari politiaskoa, saltzen lanak egiteko, baina lortuko dugu, Oso ekimen potentea da. Danon laguntza beharko dugu.
Zubiak batuz, 10! Zumarra ikastolako kilometroak 2018!